Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur Ultzamako baiaran gaude, baiara zabal eta handi bat, nonetan aurkitzen ditugun 14 herri, eta baita gaur Orgiko basoa ezagutuko dugu. Hemen daukagu Orgiko Ariztiaren planotxo bat. Orduan, hemen ikus dezakegu Ariztiak, hemengo basoak, 37 hektarea terdi dauka, Lizaso herriaren ondoan dago, baita hemen daukagu Ultzamako ibaia, eta hemen Oianan, Orgiko Oianan, Orgiko Ariztian, aurkitzen ditugu alde batetik adibidez erreka bat gazia dena, baita aurkitzen ditugu olako ur-putzu batzuk, eta basoak naturaldetik arrasa aberatsa da. Hegazti mota ezberdinak aurkituko ditugu, berez hegaztien bazkalekuetan ikusiko ditugu, eta baita ere adibidez igelak eta bertako abere basatiak ere hemen aurkitzen ditugu. Orgiko Ariztia, Orgiko basoa, alde batetik hemen aurkitzen dugu oinezko ibilbide bat, 2 kilometro terdi dituenak, beste aldetik baita badaude adibidez mailak eta lekuak non bazkaldu, non eguna pasa. Basoa berez prest dago bertako jendeak eta baita Iruñatik eta etortzen den jendea, Iruñatik oso gertu gaude, naturaz gozatzeko. Panel hontan, ikus dezakegu alde batetik nola ze gauzak baitugun hemen basoan ikusteko. Aipatu bezala, ibilbideak baitu 2 kilometro terdi, eta hemen aurkitzen ditugu atseden hartzeko lekuak, baita ere informazio panelak, harpatzen ditugu baita olako ur-putzuak, non eta oraintxe bertan igelak horribiliko dira, baita baitugu hegaztiak ikusteko behatokiak, bazkalekuak. Gero baita jakinta hau Arizti bat dela, hau da hemen aurkitzen ditugun zuhaitzak, zuhaitzen artean hemengo zuhaitz nagusiena aritza da. Aritza, bertako aritza, hemen euskal kulturan betidanik simbologia handia izan du. Adibidez, gaur egun oraindik daukagu Gernikako arbola aritza bada.
Aritza baita ere aurkitzen ditugu bertako armarri gehienetan. Aritza zen hemengo zuhaitz nagusia, Erdi Aroan oraindik ere hemengo bailarak denak ariztiak ziren, batez ere bailarako azpiko lurrak, gero ja mendietan ja bagoa eta aurkitzen ditugu, baina hemen bailaretan aritza gehien bat, baita gaztainondoak ere. Aritza gainera sortzen ditu olako biotopo beresiak, non eta aurkitzen ditugun mota ezberdineko abereak, animaliak, hegaztiak. Aritza gainera urtaro ezberdinetan irudi ezberdinak ditu, edo forma ezberdinak ditu. Neguan erabat bilutsik aurkitzen ditugu, udaberrian ja orain bezala hostoak ateratzen zaizkio, udazkenean koloreak aldatzen dira, hostoak idortzen hasten dira, eta olako irudi erabat ikusgarria, margolariak asko maite dutenak, eta gainera baita kasu honetan ariztiak uzten du baita azpian mota ezberdineko landareak hazten. Garai batean, ariztiak, erran bezala, bailara osoak estaltzen zituzten, baina Erdi Arotik aintzin, pixkanaka mozten joan ziren, desagertu dira arizti pila bat, ariztia erabiltzen zen bai eraikinak egiteko, etxeak egiteko, baita ere itsasontziak egiteko, eta gainera baita hemengo ikatzagileak erabiltzen zuten ikatza egiteko. Lehen aipatu duan bezala baita, ariztiak nahiko leku aberatsak dira, arras aberatsak dira, berez, naturaldetik. Ariztietan mota ezberdineko berze landare batzuk hazten badira. Bagadietan adibidez hori ez da gertatzen. Bagoak, beraiek hartzen duten ur guztia, bai hostoak eta bai lurpetik hartzen duten ura, ez dute uzten beste landare ezberdinak edo beste landare motak hazten. Kasu honetan bai, hemen adibidez aurkitzen ditugu mota guztiko landareak, gorostiak adibidez, baita ere iretziak eta ateratzen dira. Orduan, alde hortatik ariztiak beste basoak baina haize aberatsago dira. Aritzak dauken arazoa baino daukan ezaugarria da oso denbora handia behar du hazteko. Bagoak, pinuak, aritz amerikanoak adibidez, zuhaitz hauek azkar hazten dira, baina aritzak berriz ez. Garai batean, bertako jendea zion nola haur bat sortzen zenean, landatu bat ziren bi zuhaitz mota. Alde batetik bago bat, bere seme alabak bago hori aprobetxatzeko, eta beste aldetik aritza bere bilobak aprobetxatzeko. Lehen aipatu bezala, ariztiaren oihanpean landare ezberdinak aurkitzen ditugu. Adibidez, aurkitzen ditugu elorriak, erratzak, gorostiak. Hau alde batetik, sortzen dute olako landaren aldetik aberastasuna, baina baita ere bezaldetik sortzen dute olako bioklima beresia, beti hemengo landaren artean hemengo bertako temperatura pixka bat epeltsago da, eta horrek ere laguntzen du hemengo hegaztiek baita hemen beren nolabait ere bere etxe bizitza edo sortzeko.
Arrantzakegu orgiko oiana olako interpretazio gune batean bihurtu dutela, eta berez panelaz gain aurkitzen ditugu olako behatokiak eta olako leku batzuk, hemen adibidez, badaude olako eserleku batzuk, eta hemen etxerita entzun alditugu basoaren doinuak, soinuak. Bai hegaztien soinuak, baita ere haizea eta hostuen arteko soinuak. Orduan, zentzu hortan, hau daukagu olako interpretazio gune bat ezin hobea. Adibidez, hemen baitugu elorriak eta baita ere erratzak. Erratzak hauek dira. Gainera, erratzak ere erabiltzen ziren erratzak egiteko, hau da, isetxak egiteko, eta baita erabiltzen zen adibidez sagardoa eta esnea eta garbitzeko. Aipatu bezala, bertako biztanleak, batez ere bertako ikatzagileak, hemengo oianak ia erabat suntsitu zituzten, hemengo zuhaitzak erabiltzen zituzten ikatza egiteko, eta ikusita nola pixkanaka desagertzen ari zen hemengo oianak, aurkitzen dugu olako zuhaitz batzuk, non eta zuhaitzak azpitik moztu beharrean, gainetik moztu zituzten, hau da, trasmotxoa, eta trasmotxatu ondoren, naiz eta zuhaitzen borra moztu ondoren, gero sortzen dira baita beste enbor batzuk zuhaitzaren alboetan. Honek sortzen ditu olako testurak, olako zuloak, gauz bera aurkitzen ditugu baita ere erori diren zuhaitzetan, eta kasu honetan, naiz eta hemen zuhaitza erabat hila egon, hala ere errandezakegu oraindik bizirik dagoela. Olako zuhaitzak, eroritak daudenak, bertan hainbat hegazti, hainbat abere bizi dira. Bertako hegazti, abere, landare ez gain, Ultzama famatua ere baita hemen daukan aberastasun mikologikoarengatik. Hemen aurkitzen ditugu onddo ezberdinak, eta baita noski hemen orgiko oihanpean aurkitzen ditugu hainbat onddo, hainbat perretxiku. Orgiko kasuan, natura babesgunea denez, hemen oraindik aurkitzen ditugu haritz ederrak, eta hemengo bertako haritz gehienak gainera 100 urte baino gehiago dituzte. Oihanpean aurkitzen ditugu landaren artean, iretziak ere aurkitzen ditugu. Hemen ditugu, hau daukagu bertako iretzia, hau da, hariztien azpian sortzen den iretzia, eta iretzia gainera baita, orain dela gutxi arte gutxienez, garrantzia handia zaukan nekazaritzan. Nekazariak iretziak mozten zituzten
baita idortu eta bildu ere, eta iretzeekin ikuiliko guatzeak, aberendako, aziendarendako guatzeak egiten zituzten, gero berriz ongarriarekin nahasteko. Hemen daukagu haritz gazte bat, berez hemen ikusten ditugu haritzaren hostoak. Bertako haritza denez, hostoak baditu olako punta borobilak. Berriz, haritz amerikanoak, Ameriketatik ekarritako haritzak. Hau, bertako haritza baino haize lehenago hazten da, eta kasu honetan, ikusten ditugu hostoen puntak, ez dira borobilak, baizik eta zorrotzak. Horgin, putzu ezberdinak aurkitzen ditugu, baita errekatxo txiki batzuk. Kasu honetan, hemen daukagun erreka txiki hau gazia da. Hau da, orain dela milioika urte, ia Nafarro osoa itsaspean zegoen, eta itsasoaren gatza, urgaziak, batean olako mugimendu geologiko batengatik eta geritu zen mendian barruan sartuta, ura hori idortzen da eta aurkitzen ditugu olako gatza betak edo gatza kapak. Gero berriz, euria egiten duenean, euria mendian sartzen da eta ura hori berriz kanpora ateratzen denean, ura gazia da. Kasu honetan, hemengo erreka horregatik gazia da. Adibidez, daukagu haritz erraldoi bat, haritz eder bat, eta zaunde, haritz honi, garai batean moztu zuten, hau da, trasmotxatu zuten, eta moztu ondoren atrazaizkio beste enbor batzuk alboetan, eta erdiko zulo handi hortan, hor ikusten ditugu alde batetik bai landare ezberdinak, iratzeak adibidez,
baina baita olako lekuak arras aberatsak dira hegazti ezberdinak hortxe bere etxea edo bere kabia jartzeko. Orgiko putzutan, anfibio ezberdinak aurkitzen ditugu. Alde hortatik, orgiko oihana, baita arras aberatsa da. Hemen berez aurkitzen ditugun anfibioen artean igel ezberdinak baditugu. Batez ere, daukagu hemen, igel buru gorria, babestuta dagoena, eta baita orduan, orgiko oihana, beren babesgune bat da. Oihana babestuta dago, eta noski baita igela ere. Oraintxe, behatokian gaude, hegaztien behatokian, berez badago bazkaleku bat, eta hemen aukera daukagu hegazti ezberdinak ikusteko, bertan bizi diren hegaztiak, basoan bertan. Adibidez, txantxangorria, amilotxak, askabeltza, eskinosoa, baita aukilak ere, nozbait ere ikusi dira. Eta orain udaberrian hegaztien soinuak, doinuak, kantak entzun, hegaztiak ikusteko urtaro berena negua da. Oraintxe bertan, hegaztiak badaukate bazka pila bat hemen inguruan, baina neguan berriz bazkalekura etortzen dira denak. Hementxe, bukatzen dugu gaurko ibilbidea, aipatu baita nola udan, orgiko oihanan, ospatzen dituzte holako kultur ekitaldiak, baita kontzertuak ere, hementxe bertan badago horrelako antzerki forma daukan eszenatokia eta hementxe erran bezala kontzertuak egiten dira. Hemen dugu Patxi Larraintzar, Miguel Bentako sukaldaria eramaten duena, ezta? Bentan eramaten duena. Eta gainera, Miguel Benta famatu da baita ere, hemen prestatzen duzu mamia edo gaztanbera. Bai, betiko moduan egiten dugu, eta
Eta gaina, ja, nahiko fama dauka baita, ez da? Bueno. Berez, hemen Ultzamaldean, baita ospatzen duzue Gaztanberaren edo Mamiaren eguna, eta orduan, nondik dator, olako hemen bertako Gaztanberaren edo Mamiaren fama? Pues mira, bueno, historiak dio, hemengo artzainak joaten zirela mendietara eta egoten zirela han, pues 3-4 hilabete, eta han ezin zutela azkenean zerbait jan eta zerbait edan behar zuten, baina esnearekin bazuten arazo bat, ardi esnea ez dela digestiba, hola zuzen hartzeko, ez? Orduan erabaki zuten, bueno, pentsatu zuten, berotzea esnia, egostea esnia, baina azkenean bakarrik bazituzte egurrezko ontziak, ez, kaikuak. Orduan, erabaki zuten su on bat eitea, berotzea harri bat, eta sartzea esnian. Orduan ja egosten zen, eta gero botatzen zioten gatzagi naturala, eta horrekin lortzen zuten Gaztanbera itea. Orduan, azkenean da pixka bat subsistentzia, ez? Hori, basaten zituztela hilabeteakan eta hori, eta zerbait jan behar zuten. Eta zuek oraindik ere horrela egiten dituzue? Bai, horrela egiten ditugu, bai. Osa, egiten duzu kaikuan edo porran, hor bere harriarekin eta guzi, harria su tonduan, elurreko suan jarri, harria sartu, eta hor ja egosten da. Egosten da, eta gero pixka bat hoztu behar da, 25-26 gradutara, gutxi gora bera, eta ja gatzagiarekin gatzatzen da, eta hoztu pixka bat gehiago, eta jateko prest dago. Eta noski aipatu beharko da, kizkilurrine, ez? Bueno, kizkilurrine ezakit hemen Ultzaman igual. Bai, bueno, nik beti da entzun dut hori, azkenean da hartzen duen zapore hori, ez? Zapore berezia, azkenean jendeak ez baldin badu Gaztanbera ezagutzen, askotan pensatzen du hori RDL edo zerbait, baina, bueno, da prozesuak sortzen duen zapore berezi hori, ez? Eta gaur ere, noski, Gaztanbera da ardiaren esnearekin hori bai egina. Ez da behi esnea erabiltzen, bezik eta arti esnea. Bai, noizbait pasatu zaigu okertzea hemen sukaldean eta itea hori behi esnearekin eta ez da gatzatzen. Ez dakit den olio gutxiegi daukan edo ez dakit zergatik den, baina ez da gatzatzen. Eta gero baita ere, hemen ospatzen duzue, edo Ultzaman ospatzen da Mamiaren eguna. Eta hor gainera baita erakustaldiak ere egiten dituzue. Bai. Aurten izan behar da ekainaren 10ean, eta, bueno, badaude erakustaldi asko, baina, importanteena edo, izaten da, bai, Mamiaren edo Gaztanberaren erakustaldia, eta egiten dugu, bueno, nik eta Benta Ultzamako nagusiak edo horietako batekin egiten dugu elkarrik, bai. Eta gero, naski beti badago eztabaida, ezta? Gaztanbera edo Mamia, berez gozbera dira, ezta? Gaztanbera eta Mamia. Eta hori gero azukrearekin, azukrerik eztia, badago denetik, badago jendea egiten zaiola pixka bat gogorra azukrerik gabe hartzean, beti ohituta gaude hori postreak azukrerekin jatea, ez? Eta, bueno, azkenean ez da zaporea mantentzen du bai eziarekin, bai azukrerekin, ezakit. Bakoitza nahi duen moduan, hartu dezake, bai. Eta zenbat denbora eramaten du Gaztanbera prestatzen? Itea, azkenean, ez dakit, gutxi gora bera ordu erdi bat edo, ez da gehiago. Ez, guk egiten ditugu eltzea hondietan eta hola, baina ordu erdi batean egiten dugu gutxi gora bera, bai. Gero oztu behar da, hori bai, beste 20 minutu edo, hozgaioan, baina ez da prozesu oso luzea. Bueno, guretzako behintzat, ez dakit, ohituta gaude ere. Eta gero baita, Mamiarekin batera, baituzue baita beste produktu ezberdinak ere, ez da, hemen Ultzaman. Segur eski hau jatetxea denez, baita erabiltzen dituzue hemengo hainbate produktu. Bai, hori da. Horretaz aparte, erabiltzen ditugu etxeko bildotzak,
Bueno, gero haragia pues, saiatzen gara zonaldeko hartzen, eta bueno, azkenean beti joan behar gara pixka bat hori kilometro zero horretara ez, pixka bat horretara jatetxea eramaten. Bai, ez, gaur egun modan dagoena, baina azkenean ez da gaur egungo moda bat, baizik eta lehenago zen beharrak nola baitere bultzatzen zuen jarrera edo bultzatzen duen ez moda, baizik eta beharra. Bai, hola da. Pues hola. Bai, egierran bai, eman dugu orentxe egon gara buelta bat ematen, Ultzama barne eta hola, egon gara baita ere Gorgiko basoan. Eta bai ikusten dira hemen belaia honditz, behiak eta ikusten dira baita ere. Nahiz eta naski garai batean, behiakin taula batera, baita ere baziren ogia eta baita ere ez. Bai. Zereal ezberdinak eta... Bueno, orain aida jende guztia hori belarretan ikusi duzu ez, jende guztia belarra mozten eta hola. Orain egiten dute mozketa bat, bigarren mozketa, eta gero jartzen dute artoa normalean. Gariarena, ni saiatu nintzen hemen probatzen eta hola, baina azkenean ezetasun gehiagi dugu, zonalde honetan bai. Eta gero kaikuak eta baituzu orduan, kaiku gileak eta baituzu orduan, artesauak olako egurrezko ontzi hain beretxeak egiten dituztenak. Bai, azkenean, hemen karri ditut bida, baina hori, izan behar da zerbait artisauak egindakoa, guri egiten digu oizko gizon batek, eta hola, eta azkenean jendeak ez du ikusten zer nolako lana daukan hau egitea, ez? Azkenean, izan behar du forma, dena, ez dakite, azkenean forma hau dauka, lehengo hartzainak jeisten zutela honea zuzen, ez? Orain nola diren ordeinadorak eta hola, lehen eskuz eta jartzen zuten halako kaiku bat, handiago, baina badauka forma hau pixka bat aurrera horretarako. Eta gero, hau eramateko horrela, eta buelta emateko beste ontzi handiago batera horrela. Azkenean... Bai, daukan arrasforma berezia, eta hoxe, ez da gaur egun Ikeak asmatutako gauz bat, baizik eta hau da, nola baitere, hoxe, ez? Baita ere beharrak bultzatuta, olako diseinu hain, orain ikusita hola, irudiolako diseinu vanguardista bezala, baina, hori da, azkenean, kontu praktikoa. Eta gainera baita ere, ikusten dut, daukala, hola, barrutik, pixka bat beltza. Bueno, azkenean, uste dut erretzen dituztela pixka bat, ez dakit, igual izanen da esnea ez eskapatzeko edo, ez dakit zergatik izanen da, baina, uste dut erretzen dituztela pixka bat. Eta egosi, baita kaikuan egosten da, edo besteltze... Ez, guk egiten dugu besteltzean. Kaikua bakarrik gero hemen egiten dugu esnea bota gatzagiarekin, eta gero zerbitzeko. Eta baita ere niko kurioso da erretzeko modu, ez? Nola? Esne hori egosteko modua, edo erretzeko modua, zertaz harriak erabiltzen dira. Eta berez naski hor baitugu harri batzuk. Bueno, hemen jarri ditut bi harri, hauek dira erreka harriak. Normalean esaten dute burni harriak. Azkenan izan behar dute burnia edo ofita esaten dioten komponentea. Eta, ez dakit, azkenean hauek jartzen dira gorri-gorriak, izan behar duzu su itxi batean edo sukalde ekonomiko bat, eta jartzen dira gorri-gorriak, eta honekin eusten dugu esnea, bai. Noski tenaza batekin edo hartu behar dira. Bai, ez dut ekarri, baina... Tenaza bat hori hartu eta ja lapikoan edo ontzi egurrezkoa baita ere ez da, edo... Orain ez, orain aluminiozkoa da, baina... azkenean gauza bera da, ez, egurrezkoa edo... Bai, eta hori sartzen duzu eta esnea irakiten du. Eta gero, ezin zara deskuidatu eta utzi barnean, zeren azkenean baduka hainbeste indar, hainbeste bero, atetzen duela esnea. Orduan, pixka bat, heldu behar duzu tenazarekin, sartu eta atera, bai. Ez da bota bakarrik bezik eta... Ez da bota bakarrik ez.
Baldin badago gorria behintzat, izan behar duzu kontu horrekin, bai. Ba, naski orain ja zuzenean jaunen gara ja orduan Gaztanbera frogatzera. Bale, edertik. Ba, mila esker, Patxi. Eta orduan ja hemen gaur aurkitzen dugu gure saioa. Eta orduan modu on bat saioa aurkitzeko, pues noski da bertako Gaztanbera frogatzen. Hori da. Mila esker. Bale, mila esker. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.